Bideo honetan ikusiko dugu berreketak kalkulagailuarekin zelan egiten diren. Horretarako saitean ipini dotzuet hemen kalkulagailua, klikatzen dozue eta ateratzen jako hemen kalkulagailutxo bat. Orduan adibidez, 3 karratu egin behar badot, klikatzen dut hemen 3, eta hemen dekozue x berbi botoia, kuadrado edo karratu. Ematen badotzet, 3 karratu, esaten dit, 9 dela. Egin dezagun orain, 5 karratu. 5 karratu, 25. Baina demagu nahi dudala egin 2 kubo edo 2 ber 3. Bueno, horretarako ez daukat 2 ber 3, oza, zerbait ber 3 ipinten daben botoirik ez daukat, baina begiratu. 2, eta hemen daukagu. Zenbaki bat, ber beste bat. Hori da erabiliko duguna. Lehenengo ipini dugu oinarria, eta orain berretzaile ipini behar dugu. Erderaz berretzailea da exponente. Orduan, kasu honetan, 2 ber 3 esan dizuet. Bueno, 3 badago ipinita. Aceptar, eta esaten duzte 2 ber 3 dela 8. Demagun 2 ber 4 badakigu dela 16. Konprobatu dezagun. 2 ber exponentea edo berretzaile ipini behar dugu, kasu honetan, 4. Onartu, eta hortxe daukagu. 25 ber 8 egin behar dudala? Garbitu dezagun, 25 ber 8. Aceptar, eta listo, hortxe daukagu emaitza. Bale? Venga ba, hauze da guztia. Gero arte!